egunon eta eskerrik asko etortiarren. Hemen gauzu hori azaltzeko bombardaketaren 98. urtenerako prestatu dugu zen ekintzak. Lehenengo Josemarik azalduko deu, 26 zen, hau da, zapatuen, jai alai frontoien antolatuko dan ekitaldi zen, eta gero kulturretzeko zuzendarizek azalduko dozku egitarau osoa. Bueno, egunon. ONUko Asamblea Orokorrak izendatu zuen 2025 urtie konfiantzaren eta bakearen nazioarteko urtie. Eta geratu ziren ekintza batzuk egiteko edo evento batzuk egiteko mundu mailan. Niri urtarrilen lehenengoatan deitzu doztan Miguel Ángel Moratinos bera da idazkari adjuntoa ONUn eta alto representante de la Alianza de las Civilizaciones de Naciones Unidas. Eta esan doztan ukindu 10. Foro globala Kaskaisen, noviembrien, eta erabaki du etxe evento bat mundu mailan eta Gerniken hasi beste hiri batzutik paseu, bata Sarajevo, Bosnia-Herzegovinan, eta amaitzu Nagasakin. Eta esan duztan bazia zelan ikusten duten. Da, bueno, nik erantzun notzan, hombre, gerrien kontra eta bakien alde bada, gu beti gauzela prest, eta ondo etortzik izango direla Gernikera. Bueno, la Asamblea General de Naciones Unidas, en su resolución 78/286, designó 2025 como el Año Internacional de la Paz y la Confianza, y que se implementaría durante todo el año para generar conciencia global y llamar a redoblar esfuerzos hacia una paz sostenible, a través de una serie de eventos de paz globales. Entonces, uno de esos eventos es un grito por la paz, el fin de las guerras y el respeto a la legalidad internacional. Y decidieron que el lanzamiento de ese evento se hiciera en Gernika y en otras ciudades, entre ellas Sarajevo, en Bosnia-Herzegovina, y terminar en Nagasaki. Bien, entonces dijimos que nosotros teníamos los premios Guernica por la Paz y la Reconciliación, ya es la 20ª edición, y el señor Moratinos, Miguel Ángel Moratinos, que es secretario general adjunto de la ONU y alto representante de la Alianza de las Civilizaciones, dijo que ellos estaban encantados de hacer el evento dentro de lo que es el marco de los premios Guernica por la Paz y la Reconciliación. Y entonces pues hemos estado durante todo este tiempo organizando, continuamos este evento del día 26 con otras acciones o actividades que luego os dirá la directora de la Casa de Cultura, Cristina Arana. Bueno, yo os voy a adelantar lo del día 26. El día 26, todo este acto se va a hacer dentro del frontón Jai Alai. A las 9:30 de la mañana será la recepción
a las autoridades e invitados que vienen al evento. De 10:30 a 11:30 será la entrega de premios Guernica por la Paz y la Reconciliación. Luego habrá un interludio musical con el grupo vasco Euskeldun Pause y la soprano Jone Martínez. Y a continuación será el evento Grito en favor de la paz y de la legalidad internacional, donde intervendrán, pues entre algunos serán Miguel Ángel Moratinos, Amos Guitaï, director de cine francés y director de la película ¿Por qué la guerra?, Francis Curia, que es secretario general de Religion for Peace, porque en la organización del evento es la ONU con Religion for Peace y la colaboración del Ayuntamiento de Guernica. Bueno, y participarán pues académicos, políticos, representantes del deporte, y luego ya a la tarde, como siempre, a las 13:45, las 4 menos cuarto de la tarde, sonarán las sirenas en todo el pueblo, no solamente en el Mercurio, también delante del que fue el hospital de guerra, que es el convento de las Carmelitas. Y a la tarde, a las 4:30, será la ofrenda floral en el mausoleo del ayuntamiento, del cementerio de Zallo, en homenaje y recuerdo a las víctimas del bombardeo de Guernica el 26 de abril de 1937. Bueno, boin itzamango zate Kristinari, berak azalduko zuen detaile gehiagoaz egitaraua. Eskerrik asko Jose Mari. Bai, Jose Marik izan daben moduan, aurton Nazio Batuetako ekitaldi hau izango dugu Gernikan, bakearen, gerren amaieraren eta nazioarteko legezkotasunaren errespetuaren aldeko oihua. Eta ekitaldi hau ez da bakarriko 26an burutuko, 25ean hasiko gara, eta 25eko ekitaldiak Lizeo Antzokian izango dire. Hainbat mailinguru izango ditugu, 25ean zehar, goizeko 9:30 hasita, arratzi iluntzeko 9 arte gitxi gora bera, eta mailinguru horretan erlijioko ordezkari, hainbat munduko erlijio ordezkariek, gizarte eragileko ordezkariek, munduko bakearen alduko emakumeek parte hartuko dute. Azkenengo maila, arratzaldeko 6:30 hasiko da, eta Jose Marik aipatu daben moduan, hurrengo egunean, 26an izango dugu Gernikan, Amos Guitaï, Why War pelikularen zuzendaria, eta 25ean Miguel Ángel Moratinos bera eta Olga Rodríguez kazetaria izango dira pelikula honen inguruko azalpenak emoten eta pelikula bera proiektatuko da. Horretaz gain, 25ean bertan eta paraleloki izango dira beti Gernikan eta oso importanteak direnak guretzako egiten diren ohiko omenaldiak. Goizeko 10:30 izango da Jose Labauriari omenaldia, jarraian pasealekuan gudariei omenaldia, eta ordu batetan George Elestirri omenaldia. Jose Marik ere aipatu dau, zirerarena, 4 minutukoa,
berak esan da benez, sirena jotzen dau herri guztian, dakizuenez, bai Pasealikoan, bai Astran, San Fidelen, Errentireko Zubian, eta Santa Luzian, eta bereziki Aurton, esan da belez, institutuaren parean, ospitala izan dako horren parean. Hortik aparte, guk landu dugu kultura egitaraua, herriko kultur eragile guztiekin, bereziki eskerrak emon, Gernikako Bakearen Museoari eta Iratxe Momoitiori, eta Gernika gogoratu zi, Mario Jangureneri, ez bakarrik kultur egitarau hau burutzen lagundu dozkuelako, baizik eta antolakuntzan ere euren laguntza izan dugulako eta daukalgulako. 3 erakusketa izango dire, bata Zabaldu Zanja Kulturretxien apirilaren 4ean, beste 2 erakusketa izango ditugu egunetan, emakumeak 1991, 1989, Elaiela Txikian izango dugu aukera ikusteko 22tik aurrera. Eta bandera zuria Futuro Dalmatio Fernández Sánchez Castillorena 23tik aurrera Bakearen Museoan, Gernikako Bakearen Museo. Ikuskizunak ere izango ditugu, 24ean antzerki bat izango dugu, Anael Basterrika antzesle uruguaitarra izango dugu gure artean, oso famatua dala Uruguaien, eta berak antzestuko du Ainara de Gernika, non kontatzen da 12 urteko neskato bat dagoela bonbardaketan, eta bere bizipenak fikzioa da, baina benetako gertakarietan oinarrituta eta inspiratuta dago. Nik usten dut, animatzen dut, Gernikar guztiak hurbiltzera Liceo Antzokira, usten dut osunkigarria izango dala. Hortik aparte, eta beste ekitaldi batzuk aipatzearren, Gernika Garretan, betiko antzeslana, kale antzeslana izaten dana, eta 29an, Jai Alai Frontoian, eta Ros dantza eskolarin eskutik, dantza izan dadila gure gerra arma ikuskizuna ikusteko aukera izango dugu. Aparte, sinema, zineklubari esker, 3 pelikula izango ditugu ikusteko, eta horrekin usten dut, gero hainbat ekitaldi, Urko Mantzizidorren Gernika Dia de Merkado liburu aurkeztuko da, izango dira Gernika Laboratoki Experimentala unitate didaktikoa be aurkeztuko da, fotokak lehengo aldiz aurkeztuko deu edo antolatu dau lehengo rali fotografikoa. Egunien zier antolatuko da, hainbat lekuetako argazkilariak etorriko dire Gernikara, eta egunean pasatzen dan horrekin, gero lehiaketa bat egongo da. Eta, ez dakit, beste zer edo, beste berezitasunik behar dozuen edo, Jose Marik edo gure badabun. Nik detalle. Horrek, 26 Jai Alai Frontoire etorko direnak evento horretara. Dana konfirmatu bari dauz, baina Moratinosek esan doztan, la interrogante modo en emitsido momentos, esan doztan, va a venir el gran imán del Cáucaso Oriental. Esan doztan, gero, bebai Pedro Sánchezen ministroaren bat, bebai etorko da. Eta bebai Espainiako gobernuko presidente esana, José Luis Rodríguez Zapatero, izelei egotie bebai. Beatanak onio konformatu bari dauz, eta horrek Moratinosen gestinoa da, zegauz batera lanien, geusek ondo itxeko.